Bizitza handiena ekimenaren hirugarren eguna da gaur. Ideak ezkaleko eraikinean zein herriko ameka kalio eta txokoetan hainbat eta hainbat eragile sozial gure borrokak auspotuz bat egin dugu. Turistifikazio prozesuaz baliatuz, botereetatik aurrera eramaten ari diren politikak salatzeko eta hiri bizi bat aldarrikatzeko. Turistifikazioaren atzean dagoen problematikaren salaketa ordea ez da aste honetan hasi den borroka. Aurreko udarako borroka eta aldarriak, Santa Maria Elizabareko eraikinaren okupazioa, hotel berri baten proiektua salatzeko, metroaren obraren aurkako borrokak, etxegabetzen aurkako mobilizazioak, pisu turistikoak seinalatzen dituzten pegatinak atarietan, jasatzen ari garen turistifikazio prozesuak elite politiko eta ekonomikoen mesedetara eraikitzen ari den herri eredua ezaugarritzea du helburu bete-betean. Zentzu horretan, gaur Gipuzkoa plazako Elkano kaleko izkin honetan biltzea erabaki dugu, eta ez da ausazko erabakia izan. Hotel berri bat izango den eraikuntzaren aurrean elkartu gara, aurreko urteko maiatzaren batean, Ernaik gurututako hotel baten okupazioaren arira jasetzen ari garen ondorio judizial eta polizialak salatzeko. Egun hartan, Donostiako hotel baten harrera sartu ginen. Turistifikazio prozesuaren ondorio den lan baldintza prekarioak besteak beste salatzera. Ekimena amaitu ostean, ertzaintzak identifikazio batzuk burutu zituen. Identifikazio horiek nahikoa ez, eta Polizia Nazionalak ikerketaren zabalpen bat egin zuen ostean, 15 izen gehitu zitzaizkion txostenari. Ulertu dugu mezua. Denis Itxasok aurreko udaran esan zuen moduan, urrezko arrautzen oioarekin jolastea ez da debalde ateratzen. Hotel berriei, pentsioei, pisu turistiko legal zen ilegalei, alfombra gorria jartzen dieten bitartean, gazteok isun eta zitazioekin isilarazten gaituzte. Argi izan dezatela bada, negozioen Donostian, haien poltsikoak betetzeko agintzen duten horiek aurrean izango gaituztela gazteok. Turismoaren aitzakipean, makillatzen duten lan prekarietatea, etxe bizitza espekulazioa, espazio publikoaren privatizazioa, salaitzen jarraituko dugu. Jakin badakigulako zer den guzti horren atzean dagoena. Interes ekonomiko eta politikoen mesedetan eraikitako hiri eredu bat. PNV eta PSOEren eskutik orkestratutako negozioa. Horren aurrean, gazteok bestelako Donostia aldarrikatzen eta eraikitzen jarraituko dugu. Gazteen oraina borrokan delako.